Ruben Sánchez, Ainhoa Villaverde eta Ekaitz Samaniego, beste kide batekin batera, gidatzen duzue Kafe Espresso irratsaioa, bigarren edizioa da aurten, Kafe Espresso arresiak uinka zulatzeko irratsaioa, izan nahi duena espetxean eta kalean daudenen arteko zubi moduko batez. Lehenengo galdera, noiz otu zitzaizuen programa honi ekitea, nola hasi zineten, lehenengo zarete memoria pixka bat egiten, ez zinetelako berezik handiko goratzen. Barruko lagun batek eskatu zigun, ezabaiara ekarri zuten, eta, berriro alabedi entzungo zuenez, eta astizti gertu, zirikatu gintuen erratsaioa egin genezan, eta holaxe, ez? Bai, egia da ustut bere garaian bazegoela Parisen antzeko irratsaio bazinetan senide lagunek eta aukera zeukaten mezuak bidaltzeko eta irratsaio horretan emititu egiten zituzten eta haiek entzuteko aukera zeukaten. Eta ideia horretatik pixka tiraka ere, argi geneukan ere igual testu inguruagaitik umore puntu bat sartu nahi geniola gehitu nahi geniola, eta pixkatu hiek izan zen pixkatez, bizkarrezurra edo. Bai, nik uste gero ere, iguale eraman gintuen presoen inguru zehatz batek ideia horretara, kaso gure gertuenak diren edo kartzelan gertuen ditugunak, kontestu zehatz batzuei erantzuten diotelako, baino, ez, ikusiko nela momentu baten, kartzelan dagoen jende guztiari zuzendu nahi gatzaizkiola programa honekin, eta hoixe, kariñitoa, esan duzuena, txalapartak egiten zuena, seniden esto, baita ere humorearen osagaia gehituta, pentsatuz kartzelari eta biltzen dituen gauza arazo guztiei bueltatxoa emateko, aukera ona dela edo, ez? Zer uste duzu ematen diola preso dagoen pertsona bati edo preso dagoen kolektibo bati horrelako programa batek? Ze harrera auki du programak? Nik esango nuke hori akaso bereiek esan beharko luketela, baina harrera aldetik jasotzen ditugu, haien gutunak eta kanpokoen zoriontzen mezuak edo bestelako mesutxoak, kantuak eta bar. Orduan, nik uste dut badela modu bat, zubi lana egiteko bakalea eta espetxearen artean. Iritsi izan zaigula, adibidez esatearren bizipen zehatzak, ibili izan dira elkarri bazilatzen, kartzela berdineko obereko modulo artean, espetxe desberdinetan igual urteak elkar ikusi gabe mandakoen artean, espetxe desberdinetatik, eta edo zoriontzeko erabiltzen ari dira ere, urteak beraien artean zoriontzeko espetxe berdinekoen artean ere, eta esaten digut, saltxatxoa ematen duela, eta gira esan, gu pozarren. Nik esan nuen, hori edozein erratsaiorekin gertatu alda, baina gurea bereziki da barruan dauden lagunentzat eta kanpoan dauden haien senide eta lagunentzat, eta imaginatzen duzunean egiten ari zaren irratsaio hori entzuten ari dela pertsona bat ziega barrutik, oso gauza guapoa. Nik uste, ez dakit, Ainhoa eta biok kartzelan egondakoa gara, eta uste dut izan dugula horrek eman digula material desente, igual barruan, zuei ere tokatu zaizue inguru baten bizitzea zeinetan oso gertu euki duzuen akason birenek eta zuk ere, ez? Eta guk esan dezakegula, mezu bat iristen zaizunean barrura ere, askotan esaten den kartzelak sortzen duen intensidadaren areagotze hori baionerako baitxarrerako, nik uste beraien azaletan jarrita, daudela nahiko zeharkatzen, pertsonak nahiko zeharkatu ditzaketen mezuak euki ditugula, oso parte hartze politak, esango nuke adibidez, haurtxoekin pila bat unkitu izan gara, eta pentsatzea barruko norbaiti egun horretan horrek eragin diezaiokela pixkate gorputza saltotxo bat egitea,
Irratsaio entzuten da Zabala, baina entzuten dago Euskal Herriko beste espetxe batzuetan ere bai, denaren hau ari da gertatzen testu inguru konkretu batean, espetxeen eskumenen transferentzia eman denean, esaten zen duten ez dela, kolektibo jakin batentzako bakarri dela preso dauden pertsona guztientzako saioa, baina orain gertatzen ari da Zabalan daudela gerturatu dituzten Euskal preso asko. Zer uste duzu, klima bat igual ari da sortzen nola bait, bertso eskola egiten ari zarete ere bai. Testu inguru horretan zerbait berezia aportatzen du irratsaio honek? Nik uste dut, haiek orain, ez da preso politikoen arlora eramanda, dira pertsona batzuk egon direna sakabanatuta, lehenengo graduan, isolamenduan, kide gutxi elkarrekin, kartzela bakoitzean, emakumeak eta gizonak oso bereizita, eta orain Zabaian daude 70 bat, haietako 70 bat, eta bauzkate tailerrak, bertso eskola esan duzun bezala, baukate antzerkia, baukate musika, eta zentzu horretan, Kafe Espresso da beste bat saltza horretan, eta nik uste, beraiek esan da, bai, daude momentiko batean oso berezia haientzat. Denek ez dute ikusiko dena berdin, baina bai denek somatzen dute behintzat giza sentimentu hori badanak elkarrekin eta gauzak egiten, eta ez da egiten. Nik azpimarratu nahiko nuke, nik uste dudala baloratu behar dela gertatzen ari den honetan, bai presoek, zen kanpoko hainbat solidariok, pertsona solidariok, bultzatzen ari dituzten gauzak direla, eta nik uste a pesar de la cárcel esan daitekela, nik uste ere hor dagoelako jende bat ari dena hori bilatzen, behintzat bizi pospixkat eta bizitza elikatuko duen giro bat zera bultzatzea. Uste duzue zuen entorno hurbilenetik edo pixkat ideia sortu zen entorno horretatik harago ere lortu duzuela iristea? Preso sozialei ere iritsi zaie programa, igual ezen dukete termino horietan esango baino. Egia esan batez ere preso politikoen ekarpenak jaso ditugu, izan haien senidenak edo izan presoenak. Hizkuntzak ez dakite baldintzatzen duen, nik pentsatu nahi dute ezetz. Euskera hutsean egiten duzu edo gehien bat euskeraz? Batez ere, bai, euskara hutsean egiten dugulako. Esketxak eta alakoak sartu izan ditugu, edo elkarrizketak eta bar. Baina, bai, igual sentsazioa bai, da kostatzen zaigula gehiago preso politikoak ez diren beste preso hien gana heltzea, bai. Bai, akaso ere nik pentsatu izan dut, egia esan preso politikoen inguruak badaukala oso ondo, ez dakit ez, estrukturatua, elkartasun sare bat, preso dauden guztien kontaktu eta zerak, eta kontrara, eta orduan, sortzen duzunean lalaka programa bat, eta lortzen duzunean komunitate hori pixkate deitua sentitzea, badagoela horre ateak argiagoak dira argiagoa da zeatetara joan, edo argiago dago zeatetara joan zaitezken, nondik tiratu daiteken, gure gertukoena ere guritokatzu zaidugunatik izanik ere ditugu erramientak, baina egia da ez, bestean bidali izan diegu ez, guk ezagutzen ditugun preso guztien izen abizenapean bidaltzen ditugu gutunak, bidali izan ditugu gutunak barrura, eta sozial batzuei ere juntzaile, baina izanik politikoak kopuru totaletan akaso askoz gutxiago direla, askoz eskuragarri eduki ditugu guzti hoien izen abizen eta espetxeak, dauden undaka eta undaka beste pertsona hoienak baino. Eta egia da igual merezi duela esfortzu bat egitea beste pertsona hoien gana iristeko, ze espetxea berez bada,
pertsona bezala inkomunikatzen zaituen toki bat, ez? Eta haiekin inork baino gehiago behar dute kontaktu hori kanpokoen gozotasun edo ahots hori barrura sartzeko, ze deiak ordaindu egin bar dira, eta jende asko kanpoan dauka familia, deiak askoz garestiagoak dira, dirua lortzeko zailtasun gehiago dituzte, adibidez, orduan, nik uste dut benetan tresna bat izan gaitezkela ere preso horiek nola baitez horren inkomunikatuak ez sentitzeko. Beraz, agian bueltatxo batzuk eman behar dizkiogu ikusteko zelan heldu gaitezken haien gana. Itzagin nahi kanduke pixka bat programaren beraren egituraz ere bai, edo ze eduki sartzen dituzuen, ze sartzen duzu umorea, baina sartzen dituzue aktualitateko gaiak, zein da, nola prestatzen duzue, nola antolatzen duzue saio bat? Da, antolaketa desantolatu bat, ez, nik uste. Bai. Egiten dituzue esketxak, Arkeak, ere bai, normalan ez, hasi ohi ditu programak, guk sortutako esketxekin, hoxe ez, kartzelan eman daitezken goera desberdinen ingurukoak, ez dakite egin izan dugu, ez, igual pixkate sexualitatearen edo ligatzearen edo hori baino lehenago ere, harremantzearen karentzia hori sortzen da kartzelan genuen ez, Prison Dates izenpean, sketch bat, ez? Baina hori egia zen, ez? Dinamika erreal bat zen, baina inork ez gintuen serio hartu, hori izan zen arazo, orduan, igual sketch utxean gelditu da. Zuen funtzionatu, humorera jo behar izan zen duten, ez zuelako funtzionatu serio hartuko zen gauzat ez. Zuen inor animatu behintzat, hori, harremanak jostera, herramienta hori erabilita, dena den, iristen bada eskalari. Gugeure ez. Esan genuen igual perfil bat egitea, baina bazkenean ez genuen egin. Ez dakit ez, edo, egin izan dugu ez, nola, ez dakit, edozin gaitarako instantziak behar direla diren inguruan, edo gabonetako menuaren bromaren inguruan, nik uste azken finean nik uste dut hango bizi baldintzei eragiten dieten gauzei lotutako egoerak, esketxak, nahiko nik uste dut deskribatzaileak direnak, ez? Baina, umore puntu bat jarri nahi izan diogu, ez? Ironia puntu bat, eta, azkenean horren atzean dagoena da, hori bera salatu nahi izatea, ez? Eta nik uste ere, mandiogula bueltatxoa, ez da egitez, ari garaia sketch batzuk egin ditugu barrura iesi doan mugimenduarekin. Sortu zitzaigun ideia, kalean ari dela, ideia ez, iritsi zitzaigun, informazioa, kalean jende asko barrura joaten dabilela, basikamente mierda badelako, ez? Bizitza, eta nik uste horrek eramangaten gaituela puntura, zeinetan kartzela izanik leku bat, eskubideen zulo bat dena, eta baino aldi berean ez dena extraterrestrea, ez? Zulo horiek dira, jada gizartean direnak, maketa baten jarrita, ez? Eta nik uste esketx batzuek ere eraman gaituztela, Juan Etorriko gu berez sortu ginen abolizionismotik, nahi dugu kartzelak ez egotea kartzelarik, baina ikusten dugu behar bada hori ezinezkoa dela, eta orduan petazionismoaren aldeko mogidan gaude, ez? Nahi duguna da kartzelak petatu, eta... Denak barrura, ez? Hori da, denak barrura, hori da, hasieran zan, lehenengo arabatik, ez? Hasita, zabaia bete, gero Langraitz okupatu, eta gero pizkanaka, bihurtu herri batzuk kartzela herriak, eta gero Gero kartzela herri independienteak. Bai, hori da. Bai. Eta hola ibiltzen gara. Eta nola hartu dute, nik entzun dut Ruben batez ere umoren eta hitz egiten umore patatero bezala. Eske hori esan, niri tokatu zait inoiz behin sartzea bertso talderrak ematera, eta bai, arabakoak ez diren kide batzuek, eske zuen umore patatero horrekin ezak izer, gero egia esan behar da, barruan asko rulatu du Una Hora Tarderen CD batek, edo, zenbait grabazioak, ez? Eta orduan ja, batzuek ezagutzen zuten, batzuk
batzuek ezagutuko zuten CD horren bidez, eta beste batzuek behar da, preso kide arabarren bidez. Hori ere, zuek ontzadete barruan, da uste dute baita ere izan dela, ez? Kanpoan bezala, ez? Barruan ere, hori, Gasteizko presoak eta ez da gize gertutasun izan duzuen gehiago ezkerraldeko presoekin, edo Nafarrekin, edo... Nafarre zinguratuta pasan honen espezialia egia esan. Nik ez da Azentikoa eta guzti. Nik denetariko kideak, provintzia denetariko... Ez, gezurra, hegoaldeko horik bai, Ipar Euskal Herriko... Baina humorean eta zer horretan somatu duzue zerbaitola... Nik onartu behar dut, rulatu nuela, EUHT, hor barruan. Eta, droga. Eta, jauzineri gabe provintzianismoan, realitate badelako, Gipuzkoarren bat jeitxizitzean esaten, ez dite zer esaten, ez? Honek, akaso beste batzuei, asko gustatzen zitzaien humore hori, baina, ez? Eta akaso horregatik ez dugu azken moledan martu urtenetik gutunik jaso. Baina korrekto bada Gipuzkoarren humorea. Zabaian behintzat, una hora tarde salerik handiena Hernaniko bada. Hori da, bai. Ez da nun jaiotzen zaren da, ezin zaizu gustatu. Euskal Herriare aldatzen doan seinale, eta beste, ez? Eta zuek vanguardian. Hori da, kartzelak ustu edo kartzelak petatu, baitare edo Arabak bat egiten du Euskal Herriko independentziarekin, edo Euskal Herriak egiten du bat Arabarekin. Eta bihurtzen da dana patata handi bat. Ez dakit. Euskalo. Herrea, osia... Bata bestea bezain utopikoa da. Ez da... Ez nuke esango gaur egun bata bestea baino posibleagoa denik. Zuek esaten dute baina, ez? Beste atal batzuk ere baditu irratsaioak, hasieran pixkata aipatu duzu dela, bai barruko jendeak kanpokoekin, bai kanpokoak barrukoekin, nolet komunikatu alizateko, edo elkarri mezuak bidaltzeko, edo honek ere funtzionatzen du, ezta jendeak erabiltzen du aukera hau, elkarri mezuak bidaltzeko. Bai. Ez da, azken aldean gutuna gutxiago dira, baina iristen zaizkigu, eta, eske iaz iritsi zitzaigun el pack de, kartzelako pakete hori... Hilero-kolotea, pulserak... diete hilero, komuneko papera, plastikozko sardeskak eta lakoak, basoa, hortzetako pasta, eta... Konpresa dodotiak, eta tira, horretaz horri buruz itziten egon nien, esketx bat, arki bat, zerbait, eta, kideo batek bidali zigun barrutik, kanpora, lote horietako bat, kanpoan irratian bertan dago, eta ez dakit zeren arira zetorren hau. Hori bidalizki dutela gutunak, pultsera pila bat, zintzilikario, eta ez dakit zer, ia zein genuen azken irratsaioa hor Txapelarriko kantoian, eta egin genuen enkante bat, eta zera hilabeteroko lotea, eta beste gauza bat beste ere ezin dana esan, irratia gutxiko duten beldurrez, baina iritsi zaigu denetarik. Bai, ez, egon dira, ondoare ipuintxoak, anekdotak, hoxe, lehen aipatzen dituen zorion mezuak, marrazkiak, postalak, kantak, irainak batzuta. Irainak eritxe zaizkigu, zorionez. Momentu honetan zerbait pendiente daukagu, 3. moduloko anonimoekin, eta aprobetxatzen dugu esateko erantzuna jasoko dutela. Hor daude kide gogortxoak. Gogortxoenak hor daude. Konfliktoak ere badauzkazue. Baina modu batean esan daiteke ari direla gaur egungo garaietara etortzen, ez? Ere, anonimotasunaren, ez? Sare sozialetako anonimotasun horretatik gozatzen. Trolak, trolak. Gure haterrak dira, baina maite ditu. Eta hori da gainera politena, ez? Azkenean guk egiten genuela zerbait zubilan egiteko kanpoko eta barrukoen artean, eta gu ere zurrunbi hortan sartu eta ikusi dugula gure burua, eta polita dela, ez? Haiekin harremana eukializatea, orain arte
oso komplikatua zen nolabait beraiekin komunikazio iraunkor bat izatea eta hori oso polita da niretzaten nire ustez esperientzia bezala. Ja, esan duzun horren arira pentsatzen dut presoi edo barruan daudenei edo senide eta lagunei zerbait ematen dien bezala zuei pertsonalki ere aportatuko zizuela zerbait saio hau egitak ez. Nik esango nuke baietz, azteko hori irratsaio bezala, igual irratia daukala zure hartzailea ikusten ez duzun hori, eta kaso esatari zabiltzalarik, sentitzen duzu, ez hor dagoela, baina hortxe geratzen da, ez? Eta kontrara egitea irratsaio bat, daukana feedback zuzen, ukigarri bat esan dezagun, guai dago, eta oso berezia egiten du grabatzen pasatzen duzun ordua. Eta gero, nire pertsonalki, gehituko nioke, niretzate adibidez barrutik pasa izana, eta gaiari heltzea, eta kideekin adibidez, baino baita ere, biztanleri preso oso horrekiko ari bat botatzea, baita ere, gauza polita izaten ari dela, ez dakit, nola bizi izan duzun hori? Arestian aipatuan, azkenean elikatzen zaituela, eta nolabait modu bat da, ez? Igual harreman hori mantentzeko, ari horretan sakontzeko, ez dakit, eta nolabait ere terapia egiteko modu bada, espetxe barruan egon garen ontzat, bada modu bat ere, ikusi eta bizi izan ditugu mierda hori guztiak salatzeko, eta lehen lerroan jartzeko, oraindik jende asko eta asko dagoela egoera horretan, eta beharrezkoa dela espetxearen inguruko eztabaida oso sakon bat eta aldaketa bat errotikoa. Ez da nahikoa, instituziones penitenciariasetik instituziones penitenciariasera pasatu izana, eta, niri bintzat ematen dit, oain gainera desde el abismo bukatu da, eta ez dut gure programa desde el abismoren mailan jarri nahi, baina niri bizipoza ekartzen dit. Asteazkenean kokatuta dago gainera, beraz, egun mierdenean, iristen zara asteazkenean ekatuta, gainera gauean da, zuek lana egiten duzue gainera, eta iristen zara gauean, pixka potxe eginda, baina ateratzen zara gustora pote bat hartzera. Etxera zordutan, ez, eta zanimorekin. Eta nola? Zakit nahiko zenduketen kontatu zuek zerbait gehiago kontatu, azpimarratu anekdotaren bat bereziki, zabaldu nahiko zenduketen. Ez du esan, baina duela aste batzuk etorri zitzaigun kide bat, Egoitz, bere alabarekin, eta aste honetan etorriko zaigu Itziar, eta dira, barrutik entzun gaituzten pertsonak, eta orain kanpotik, eta, oso erra da hori gertatzen denean, eta niri abiez hori da asko unkitu nauen zerbait. Baten bate bisitan ere abisatu gabe agertu izan da, ez? Baita. Hemen nago, eta... Bai. Ondo, nik ez dakit, nik ere azpimarratu nahiko nuke, kartzelak dirudiela gai bat, beti esaten da, ez? Eta egia da, eremu askotatik kanpo, bakarrik uste dut hitz egiten dela kartzelaz, justifikatzeko kartzela, eta gertakari baten aurrean kartzelaren beharra atope aldarrikatzeko, baina, gai honetara gerturatzen zarelarik, konturatzen zarela batetik, zenbat jenderi eragiten dion honek gure gizartean, pila bati, ez gabitza hitz egiten bakarrik preso dauden pila guzti horietaz, baizik eta bere inguruetaz, zer bat limada kartzela da, inguru sozial osoei kriston zauriak eragiteko makineria. Baina hori, zenbat jende dagoen, aldi berean, honi buruz hausnartzen, eta honen inguruan ertzez berdinetatik lanean, ez? Batzuk elkarrizketan euki ditugu genituen iaz, eta badala hor gai bat, ez dakit, belo hori edo kenduta berehala, badaukana bizitza dagoena horre, hori kontra lanean, edo pertsona horien alde lanean, edo...
Pues nik aprobetxatu nahiko nuke pixkat, gonbitea luzatzeko, batez ere igual gaztein, ez? Naiz eta espetxean ez euki lagunik edo seniderik, irratsaioan parte hartzeko, azkenean zubi lan hori ez da bakarrik senideen arteko da elkarri ezagutzen duten horien artekoa, ez? Espetxeak jendarte osoarekin harremanetan jarri nahi ditugu, jendartea asko aldatzen ari da eta oso azkar, eta beraiek dira modu bat, ez? Presoa kontaktuan egoteko, modu errealago batean gizartearekin, orduan, gonbitea luzatuko nieke haiei parte hartzeko, eta espreski emakumeak gogoan izateko, askotan emakumeak espetxean, modu bikoitzan egoten gara edo egoten dira isolatuak, ez? Normalean gizonezkoei ez daie bikoterik falta, bizitan joango zaiena edo paketea prestatuko dien norbait, eta emakumeen kasuetan askotan askoz gehiago ikusten dira, bizitarik jasotzen ez duten emakumeak, eta orduan, horiek presente izan ditzatela, eta haiekin edo haiein mezuak bidaltzera animatzera. Zer egin dezake adibidez parte hartu edo nolabait luzatu duzun gonbidapen hori hartu nahi duen gazte batek edo pertsona batek nola egin dezake? Bueno, mundu teknologitzatu honetan ja ditugu bide pilo bat irekita. Irratsaioan nola amaitzen dugu nola izaten da. Bueno, gurekin harremanetan jarri nahi bauzue, edo mezurik bidali nahi bai guztue. Bueno, jakin emaila daukagula alde batetik, cafeespresso@labedi.eus. Erantzun gaibaren telefonoa egia esan ez dut buruz gogoratzen, baina jakin hor badagoela nonbait eta sareetan, Twitterren eta konsultatu alduzuela, edo ez dela Labediko webunean. Ona bertara Labedi gutun bidez idatziz, eta preso egin gainera normalean, hola jartzen dira gorekin harremanetan, Monreal Amasei, Bea, eta Telegrameko kanala. Eta Twitter, ez? Hori daukagu. Hori da, Telegrameko kanala Cafe Espresso postontzia du izena, eta irekia dago, eta nahi duen edonor sar daiteke, mezua bota eta aldegin, hor gelditu, gusaiatzen gara ere haiekin, eta hori ere polita izaten da, ez? Telegram kanal horretan daukagun komunitate horrekin pixkate, harreman minimo bat izaten. Bale, Markatu. Ekaitz, hitz egin, mesedez. Ez, hori nola, lehen zu hasi zara hortik, ez? Eta zesakon hartu beharko litzateken kartzela, eta aipatu dugu lehen gizartean estrukturalak diren arazoak ze modu ageriko eta intensifikatuan bizi duen barruko jendeak, eta hori, esatea, ez dakit, gu saiatzen garela, humorea beti izan behar dela herramienta bat nik uste zaiari buelta ematen, saiatu gara kontenido serioak, eta beste zein harinagoak, eta beste lan egiten, baina benetan kartzelarena dela, tamales asko dituelarik, baina gure gizarteak dauzkan bortize zulo beltz handienetako bat, eta estatu espainolean daudela 50,000 pertsona kartzelatan, are gehiago itxaroten sartzeko, beren inguruak zizko eginda horrengatik, eta bostakit, eta tortura dela kartzela. Hasi gaitezela hori esaten, eta ikuspuntu horretatik irakurtzen kartzela. Eta orduan, hasi barbagara justifikatzen, hamarnaka milaka pertsona torturapean edo torturatuak izateko bidean egotea, eta haiekin batera beren inguruan, uste dut hainbat gauza, hoxe, sakon berplantatzen hasi barko ginatekela. Eta egia da, oso zaila dela igual irudikatzea kartzelari gabeko gizarte bat, zaila den bezala irudikatzea gizarte honetan askatasun espazio edozein handi ireki aldaitekela, baina, hoxe, alako sufrimendu esageratuak, zientifikoki prestatutakoa gainera eragiten dituzten botere horiek, hasi bargarela igual seriotasun tripako min pixatekin bizitzen ez badigu oraindik ere eragin. Ezakit, berdin jarraituko ditzaketen. Oso ondo nola planteatu, baina egia da, badela elementu bat niarintzena ari oso kontuan edukitzen igual, ez dela bakarrik egiten duzuen zubilana barruan eta kanpoan dauden artean, ari zarete jartzen horretaz gain, mai gainean eztabaida bat, ez dagoena oso presente, eta nik sentitzen duena batzutan ez ditugula elementu asko pentsatzeko nola den posible, adibidez hori esaten duzuna kartzelari gabeko mundu bat, edo ez? De hecho, eztabaidan markoa dagoela oso punitibismoaren zeran enmarkatua, eta
Bai, horrela, ez baldin bada sakontzen duzula zu gaian, falta zaizkigula elementuak edo pentsatzeko nola izan liteken abolizionismoaren bidean pausuak emateak, edo nolako izan liteken kartzelari gabeko mundu bat. Ez que nik uste dut oroar ez dela interesa, ez dagoela interesik horrekin amaitzeko, ez batetik politikoki ez delako zuzena delituak egin dituzten pertsonak babestea, ez? Baizik eta biktimak babestea da egokiena. Baina, klaro, gero beste perspektibatik jarrita, saldu egiten bazaigu espetxea integratzeko edo birsozializatzeko espazio bat dela, bintzat adierazi behar da praktikan hori ez dela lortzen eta ez dela gertatzen. Orduan, ez duenak ikuspuntu humano batetik ikusi nahi, behintzat ikus dezala gizartearen onurarako ikuspegi batetik. Osea, benetan nahi baldin badugu pertsona batzuk, gauza batzuk ez egitea, aldatu behar duguna testu ingurua, porque kausak kanpoan daude, kalean daude ez barruan, ez? Eta sistema esaten badugu, hoiek konpontzeko bideratu nahi dugula, horrekiko koherentea izan behar da, eta bestela onartu bezagun espetxea dela zigor espazio bat, edo ekaitzik esan duen bezala, ez? Inkluso tortura fabrika bat. Bai, pues, ez dakit, baino nik uste kartzelari begiratzerakoan eta kartzelarekiko kritikoa izaterakoan benetan daukan sakonerari heltzen badiogu zera ikuspuntu irautzaile batetik eta sistema honi buelta eta erdi ematearen ikuspuntu batetik begiratu behar diogula eta akaso hasi barko ginatekela pentsatzen benetan kartzelak beharko ez dituen, bere burua eternizatzeko kartzelak beharko ez dituen antolaketa eratan akaso pentsatzen hasi gintezke eta dena den horretara iritsi gabe ere kristonen austura egin gabe, baino kartzela hauek masibotasun individuaren txikitze, kontrol esagera, hori guztia ez daukaten espazioak ireki litezke zuk aipatu dituzun kausa haien ondorioak lantzeko. Ezin duguna eginda bihurtugu boterearen kate begi eta hori arbuiatzen ditune portaerak eta beste aurka hori mendeku utxean zuzenien moduan ez mendeku utxe horretan jauzi eta ez genuke beharko eta hori eta badaudela moduak eta kaso igual zenbait delitu batzuei hain iguingarri bihurtzen zaizkien hainbat delituei benetan horixe, ikuspuntu estruktural batetik begiratuta heldu beharko genieke eta kaso oso zer oso zehatza horixe ez, gure herrian inoiz benetan badibidez auzi nazionalari dagokionean inoiz ez zaio konponbiderik eman nahi izan benetan hainbeste goratzen duten demokraziaren bidetik eta beste eta nola konpondu nahi izan da txikitzen kolektibo eta individuo pila bat kartzelaren bidez, baina berdina gertatzen da sistemaren gomenpekotasunak dituzten pertsonekin, pobrezian itota dauden pertsonekin, ez? Claro, eske hori ekiditeko erro horri egin barko liokete aurre. Eta hori da nik uste dut sistema ez duena hortan ez du prestutasunik adierazten, ez? Oinetorri zait anekdota bezala duela gutxi Rubenek egin zuen dei telefoniko edo broma telefoniko hura, ez? Zeinetan deitzen genuen espetxera, ez dut gogoratzen zein zan helburua edo gaia deiaren... helburua, zen ez barrura iesi mugimendutik deitzea informatzen nolako ze baldintza zeuden kartzela horretan, kaso... Erakitzeko horretara jun edo beste espetxe batetara sartu. Eta tipoak, funtzionarioak esaten zuen, azkenan espetxeak danak dira berdinak, ez? Osa, hor tipo batek egiten du plano bat, eta gero, espetxeak izango duen tamainaren arabera jartzen edo kentzen dituzu moduloak, jazta. Osa, azkenean da Lego bat bezalakoa espetxea, ez? Eta modu industrial
materialean, inkluso ekoizten dira eraikinak pentsatu gabe hor dauden pertsonetan, ez? Eta gaur egun adibidez kalean hirigintzari dagokionez, hausnartzen dugu eta berdeguneak egon behar direla, eta horri adibidez osasun mentalarentzat oso egokia dela, eta pentsa zer den, ez? Porlanez inguratuta egotea, leioti begiratzea eta ikustea beti arresi bat, ez? Arresi gris bat, nolakoak dira ere espetxeak barrualdean, bai instalazioak, kolore ezarekin, berdeguneri gabe, ez dakit. Nik uste dut funtzionario horrek konturatu gabe ez, oso ongi deskribatu zuela inzuzen, direla eraikinak beraiek ere, piezak kendu eta gehitzen direnak besterik gabe ez, pentsatuta ze funtzio duten, zertarako diren, nor biziko den hor, edo jendea biziko dela hor. Eta kontua da hori, egiten denean zerbait beste zozer egitari uzten zaiola, noski, eta planteatu nahi baduzu Euskal Herrian egotea, ez dakit, 4 makrokartzela, desde luego, planteatzea egotea, ez dakit nola esan, ostatu hartzeko harrera etxeak edo benetan zenbait arazolantzeko moduko espazioak, gertukoak, txikiak, eskualdekoak, inkluso zentzu komunitario bati erantzun diezaioketenak, baina horrek irekiko liguk eztabaida hortarako komunitate sendoak egon bar direla, beren burua legitimatzen dutenak gauza horiek zeratzeko, eta gero, sistemari ere hori ez zaiola interesatzen, baina bueno, pixkat galdu nahi zen laguntzen bada. Ez pixkatzen anekdotaren ari, ez? Zelan aipatzen ari garen, espetxearen atzean dagoen kaka guzti hori, eta zelan funtzionarioak berak ere nolabait barneratu da daukala horrela dela. Hori barkatu, hori esan nahi nuez, azkenean milioikadak eta milioikadak gastatzen bazabiltza alako tortura etxeak egiten, planteatzea beste ezer, pixkat zera irain batean jaustea da pixkat, ze argi esaten ari digute etengabe ziren beren helburuak eta zerri erantzuten dioten. Orduan da betikoa, nik ulertzen dut, desde luego gaur egunetik, une hontatik, zeozer hobea euki badezakete barrukoek, hobeto. Ezta? Baino zin garela hortan geratu ez eta eman hamarkadak posibilismo kartzelario batean jausten, hori, tamainakoa delako arazoa. Oso erraldoia da arazoa eta oso zarra. Eta horren ez da egiten. Egia da, zuk esatzen duenaren arira ere, claro, kartzela dela instituzio bat guztiz opakoa dena kontakturik ez daukaten pertsonentzako, eta gainera dagoena invisibilizazio zentzu batean planteatzen dituzunean beste 1000 elementu sozialki edo politikoki kartzelan kasi askotan ez dela ez da pentsatzen, eta gainera ekaitzek esatezunaren arira igual delako gozat kasi dagoena naturalizatu, esain kuestionablea bezala dena ematen du beti existitu izan dela, ematen du gozak ezin direla beste modu batea izan, eta zentzu horretan zuen irratsaioa bezala, edo beste gauza bezala, pixkat ideologia horretan edo arrakalak sortzen badira, eta ez da bai da zaleratzen bada, ez, eta planteatzen baldin badira horrelako kontuak, ez bakarrik kartzelak ez dutela zertan existitu, baizik eta ez dutela existitu behar, eta planteableak direla ez bakarrik hipotetikoki epe luzera, baizik eta hemen eta orain alternatibak edo ez politikak egin daitezkela beste erabatera planteatzeko horrelako instituzioak, zakit bide bat ari zaretela horre. Ez dakit, igual helburu horren handia daukagun, ez? Igual pixkat helburua xumeagoa da, baina, hola bada, ekarpena egiten badio modu batean edo bestean hausnarketa horri, ongietorria bedi, ez? Noski, jo. Ez oso ondo boro bildu duzu, hori da izango, helburu handiak daude, baina bien bitartean egin badaiteke zerbait barruan daudenei edo barruan daudenenganik gertu daudenei errazteko gunerokoa. Bai, dena den, nik uste ez dakit, baina egin dezagula legitimatu gabe bidetiko duinagoa izatea nahiko genuken hori. Eta
Eta batzutan, segun ze sukalde lan edo ze planteamendu eta beste ematen diren, bueno, iguala azten gara mantentzea zoreka hori, esango nuke. Eta bueno, eta nik uste kartzelari ez diogunean begiratzen bere hoxe, lehen esaten genuen arazo strukturalen templu hoietako bat bezala, ari garela aukera bat galtzen benetan zulo hoietan argi pixkat, zulo hoietatik den argi pixkat ateratzeko. Eta gero ere beste eztabaida bada, nik uste aldi berean, esan dugunak esan da, aukerak bai, teknikoki akaso aukerak bai leudekela, baino niri sineskaitza iruditzen zaidala bizi garen gizarte honek kartzela eraztea. Uste dute, de hecho, bere oinarriteko bat dela kontrol hori, eta gainera da oso kontrol perversoa, esango nuke, ez? Ze da estatuak individuen gainean jabetza osoa daukanaren ez dakit, adibiderik adibide oso argi bat, ez? Estatuak definitzen du nolakoak izan bar diren gauzak, eta erabakitzen badu gorputz bat ez dela kabitzen beregan, hartu dezake eta nahi duena egin berarekin. Hasi torturatik ziegan, hasi bere familiatik urrundu, bere ingurunez apurtu, matxakatu kriston zaintza, osasun zaintza txarrekin, erauzi zaitzakete bizitzatik. Eta horrek igual eraman bar gaitu, ez dakit, planteatzera hitz egitera, estatuaz, eta estatua bezalako antolaketa eredu batek kartzelaz prestinditu dezaken, eta eta inkluso ez bakarrik ikuspegi punitibo batetik planteatzen diren neurriak, ez? Nik gogoan daukat, ustut Leoneko errespetuzko moduloan zeuden presoek kontatzen zutela, beraiek goizean, txabolotik edo zelatik ateratzen zitenean, utzi bar zutela komuneko lababoa, oso garbi, eta ur tanta bat bakarra ere etzuela, baina dira metalesko hoietakoak, ze bestela, punto negatiboa jartzen zieten, ez? Partea edo zigorra, eta azkenan pentsatzen duzu, baina nork bere etxean egunero goizean goiz lanera doanean saiatzen da komuna usten como la patena, ez? Osea, zer irakatsi nahi diozu pertsona horri neurri edo arau zehatz horrekin, eta erakutsi nahi diozuna da, hemen nik agintzen dut. Eta berdin du zentzua daukadan nik eskatzen dizuna edo ez. Hemen zaude ikasteko obeditzen, ez? Eta, klaro, horrek olako 11.000 edo 11 neurri txikiek eta arau txikiek eragiten dutena da jendea geroz eta autonomia txikiagoa izatea. Ze, klaro, zure esku ez dagoen ezer erabakitzea, ezin duzu erabaki zein horretan esnatuko zaren, ezin duzu erabaki zein horretan egingo duzun kirola, noiz jungu zaren ikastera, zer jango duzun, zein ordutan. Orduan, klaro, oso zaila da, gero kalean zaudenean, pertsona autonomoa, ekintzailea, eta eta arduratsua izatea, porque espetxean desikazi arazten dizute, eta agintzen dizkizuten gauzak askotan zentzu gutxi edo bat ere ez daukate. Hortan oinarritzen da, ez? Gaur egungo sistema penitentziarioa da kartzelari demostratzea eta berdin du ze delitu batik zauden. Ja, behin gurpilean zaudela, helburua da hango tratamendu talde batek esatea nahikoa hitzoiekin ez dut esango, baina nahikoa sumisoa, pertsona sumisoa zarela berriro ere gizartera joateko, ez? Eta holaxe, eta
Ez? Nola ze eskaintzen diozu pertsona bati lanketari planteatzeko, hor ez dago lanketarik plantauta, ez sakonki begiratzea, ez herramientak ematea, ez hor da lasai. Ari zaitezke hiltzen, desatentzioz, desnutriduta, ez daukazulako diru pixkat ere ematen duten mierdatik araoko beste zerbait erosteko, gorrotoa akumulatzen arrazoi guztiz, baina etortzen bazara eta sumiso jarrera baldin bada nahikoa sumisoa, jazta. Horren benefizio deitzen diren eta berez eskubideak izan barko luketen horiek, badagozkizu. Eta oso perversoa da, egotea kartzela guztietan, individuo talde batzuk, ez dakizen bat izango diren, tratamenduko ez dakizein, psikologoak eta ez dakizein, eta daukatenak jendearen bizitzaren gainean neurri hortan erabakitzeko ahalmena. Ez daude prest, ez dagolako inor prest. Eta ez lukelako inor prest euki beharko zilegitasun hori alako neurriko botere bat, esateko zu urte bat gutxia gongo zait kartzelan edo gehiago, hori basakri bada plantatzea eta hori eguneroko gauza da. Horrelako testu inguru batean, igual zuena bezalako, zuek irekitzen duzuena bezalako leio bat izan daiteke erresistentziak intza txiki bat, edo behintzat, kanpoko munduarekin kontaktu bat mantentzeko modu bat, norbere individualitate autonomia hori pixka bat indartzeko modu bat. Nik uste dut baiet, eta igual agian horregaitik ere preso sozialen gana iriste gehiago kostatzen zaigu, ez? Ze espetxe barruan ere beldurra dago. Eta, klaro, zuk babesare bat baldin badaukazu, kolektibo baten barruan baldin bazaude, gizu espetxeak ez duela horren erraz zure kontra egingo, edo, preso politikoek ez badituzte salbuespenezko neurri batzuk, egia da azken hilabetetan horietako batzuk arindu egin direla, ez? Baina, preso sozial askok ere badituzte alako neurri bereziak, eta ez dituztenek ere nolabait, ez, horren eraginpean daude. Ez dakit. Imaginatzen duzu zuen burua luzerako saio egiten, dago azken galdera bezala planteatzen dizut. Imaginatzen duzu zuen burua petazionismoak irabazi arte saioa egiten? Nik uste du gure aspirazioa izango litzatekela bihar irratsaio honek zentzurik ez izatea. Baina gauza komplikatu xamar dagoela ematen du. Petazionismoak ere, humorerako ematen du, baina kalean hobeto gaude, barruan baino ez, ekaitz. Bin mugimenduko, barrura ies egiteko mugimenduko kide izateraino ez dakit helduko ginateken. Ez dakit, baino ez, plantatzen duguna, ez, pentsaraztea, ez, gu plantatu genuen esaldi bat, ez, dago sketch bat eta nahi duenak bilatu dezala gure podcastean alabediko Ruben askatu egin dute. Alabediko irratsaioen, Ruben, aske, orduan. Horretaz ari ginen, justo. Justo bai, que ya está amaitu dezakegu irratsaioa bengoz. Eta erabilitzakegu asteazken gauak poteatzeko. Nik horre, egin nahiko nuke, proposamen dat, ez? Kasu hortan, gu animatuko ginatekela kartzelak jausten diren egunean irratsaioa egitera, ez? Zuzenekoan. Eta Fermin kontzertua, uste dut, ez? Ferminek. Ez zuen esaten, kortatuk edo zuen esaten preso guztiak ateratzen zienean kontzertu gaua ingo zuela. Hau asmatzen ari naiz? Nik hori entzun da neukan, igual fake news bat da, edo zurrumuru bat. Zuke esan, eta horrela egin barko du. Baina, gu egon gara, egongo gara, azken irratsaioa egiten. Ni kompostek jotzen badu ere, ondo, Ez, kortatu eta labedik egin dezala jarraipen hartzainek. Boom! Ni beti irudikatu dudala, programa oraindik ere egingo dugun, baina ez dakite zuek irudikatu izan duzuen kartzelak nola jauzi litezken edo, ideia edo... Badakigu petazetasekin ezin dela, hori erronka bota ziguten espetxe barrutik eta ez da posible izan. Egia da, guk
zera galdera hau bota geniela, ez da, bere garaian, eta iritsi zitzaizkigun horre aukera diferenteak. Espetxeekin nola bukatu, bai. egin zenuten Bueno, galdetegia. espetxeak desagerrarazteko, modu voluntario batean ez bazen, modu imposatu batean. Eta ez du, horatzen nola oine jaso genituen proposamenak, baina zeuden batzuk nahiko Ez, onak. baina esan porroak legeztatzeko barruan, ez? Hori beste bat Hori izan baita, zen. hori baita. Vale. Horrek ere jaso zituen Bai. proposamen batzuk. Bai. Lema zan, opetas. Bai. Eta hori ez dakit, nire ziruditzen ziren, nik beti pentsatu izan dut, ume generazio bati erakutsi beharko geniokela buldozerrak eta dinamita erabiltzen. Ara. Beraiek egiteko, beste gizarte oso dagoelarik piknik bat egiten inguruko mendietan, umetxoak joatea, eta eman diezaiotela hasiera beste mundu berri horri, ez? Udaleku horietako kartela Urbinako festeteko Badaukagu urrengo irratsaierako esketxa. Igual ez dago zehazki espetxarekin lotuta, baina, bueno, egin ezkero seguramente espetxan amaituko lukete, orduan, bueno, hor dugu. Urbinako festetan garai batean jarrita zegoen kale borroka ze ordutan zan, festen egitarauan, eta urrengoa izango da Kaskoa udaleko hauetako kartela, ez? Osea, egitaraua, ez? Ez da, hori egingo da ja, hori ja gizartea, osea, gustora, egongo dela, horrekin esan edo, ja, goera hortan izango da, venga umeak, ez? Oso gauza polita izango da. Ondo. Ikusten duzu, Bueno. gu bere ala nos venimos arriba. Hombre, normala horrela proposatzen ez, espetxeekin bukatzeko bideak, eta horietako batek edo bestek igual izango du arrakasta lehenago edo beranduago espero dut, eta bien bitartan espero dut entzungo zaituztegula alabediko uinetan, eskerrik asko natortzagatik, eta asteazkenetan, 9:00 zuzenean, Kafe Espresso Alabedin, entzungo zaituztegu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Mi esker. Jo, espetxeak! Apurtu.